Bai, prometetzen dizut. Aduan! Ba! Estatu batuegatik! Estatu batuegatik! Siesta ere, eta? Amaizu eskola izango den, zera? Aztu baino lehen, nahi bat dugu. 6 lau 6 behin ez Tomio. Bra!
Eta zenbat dira? Ba, hiru ondo. Honek funtzionatzen du. Ba, Nik hau txiki ez dira horretzen. Esan laka pixka hori du. zer, du, Zer, Hau,